Tretatxu Larrauriko, Landako semie, Bizkaiko Lapurdanen gobernadorie. Karrera laburra egin zuen, 1753an atxilotu baitzuten. 2 urtez, ia etengabe 11 lapurreta segada hilgarri eta iesalditan ibili zen. Batez ere Bizkaia eta Arabarteko mendateetan mendizainei bidera irten da. Eta baita, abadeen etxeak asaltatzen eta agian kontrabando jardueratan ere. Jo, Juri, azkar lapurtu diozu informazioa Windowsi, Niri errorea ematen dit Windowsak behin eta herriro. Ui. Zu bai daukazula errorea. Mai, Windowsi egindako aipamena ez da doako izan, ez da? Ba ez, lapurrei buruz ari bagara ez dugu kanpoan utzi behar handienetako bat. Bill Gates! Bill Gates, filantropoa? Filantropoa, galdetu Steve Jobsi, Nik ez dakit nola definitu Bill Gates. Magnatea edo mangantia. William Henry Gates hirugarrena edo Bill Gates, 1955an jaio zen Seattleen. Enpresa buru eta filantropo estatu batuarra da. Microsoft softwarearen enpresaren kofundatzailea. Munduan gehien erabiltzen den sistema eraigiaren ekoizlea, hau da Microsoft Windows. Ez ziren hasiera errazak izan ordea Bill Gatesentzat. Eta gerora jakin dugu, Windows sortzeko erabili zuen interfaz grafikoa ziurrenik Steve Jobsi lapurtu ziola, edo hori zioen Jobsek behintzat. Ikusten, billgates.arrobatzaile.com. Goazen zinera, lapur banda zoragarri bat ezagutu nahi duzue? Boi. Ni erabat inspiratu ninduen. Ocean's 11, lotura hona inigo. Ocean's 11, euskaraz Oceanen 11ak, 2001ko Steven Soderberghen zinema zuzendariaren akzio film bat da. Harry Brown eta Charles Lederen idazleen Ocean's 11 eleberrian oinarrituta dagoena. Eta aktoren artean Julia Roberts aurkitu dezakegu. Ez asmatu nor jaio zen gaurko egunean 1977. Julia Roberts, zorionak! Zorionak, Julia. Aizue, zuek uste duzuen norbait izarren distira lapurtzeko gai dela? Ui, ama. Izarren distira. Y un día pasaron por allí los ojos de una niña que le habían robado al cielo el brillo de 2 estrellas. Y se estremecieron sus raíces. Cuánto desconcierto de improviso dentro de eso. Eros Luciano Walter Ramazzotti Molina, edo Eros Ramazzotti 1963an jaio zen Roman. Abeslari italiarrau bere sudurra hotsagatik da ezaguna batez ere. Sekulako izarra, fuego en el fuego. Nik ezakit izarren distira lapurtu daitekeen ala ez. Baina historia horrietan desagertze misteriotsu handi bat gertatu zen gaurko egunean. Egia da, Philadelphia esperimentua. Philadelphia esperimentua? Eta zer da hori? Izokina gazta kremarekin? Hala! Mesedez. Philadelphia! Sunny green is feeling slow. Left tight with the bags of righteous pieces full of rubber soap. Philadelphia! Oh, the cadence of the glory. Ez duzu ezagutzen Philadelphia esperimentua inigo? 1953ko urriaren 28an, Philadelphian USS Eldridge destruktorea desagertu zen ikusleen aurrean, eta 15 minutu ondoren agertu zen Norfolken, Virginian, 100 metro luzerako itsasontzia. Horrelako bulo mistikoetan sinisten duzu, 100 metroko luzerako itsasontzi bat desagertzea, baizea. Ze izango da horrengoa, tren handi baten teletransportazioa, 200 eta 11 metrotakoa, triki-traka. Triki-trak martuteneko trena, triki-trak zubitik barrena, triki-trak. 211 metrokoa.
211 esan duzu inoa. Bai, eta trena esan dut. La trena. La trena. 211 eta trena esan dut. Bai, zer ba... Zelda 211, Zelda 211. Ez dute zer ulertzen. Nola ez dezula ezer ulertzen? Trena, Zelda 211, Zelda 211 pelikulagatik Goya saria irabazi zuen Marta Etura Donostiarrak. Eta nork betetzen diturteak gaur hain justu? Marta Eturak, zorionak, Marta! Eta hau guztia 211 esan dudalako. Zuek bai zaudetela giltzapetzeko moduan. Lasai Goiuri, abokatu on bat ezagutzen dut. Juan Mario Andrés! Egia da. 11 urte Juan Mari Bandres Euskal Herritar politikari eta abokatua hiltzenetik. Frankismoan etako kideen abokatu izan zen besteak beste eta ospea lortu zuen 70ko Burgosko prozesuan. Giza eskubideen defendatzaile sutsua izan zen. Lapurrak, bandoleroak, kartzelak, desagertzeak, saioarekin hasiko gara edo zer. Eta justizia denontzako! Hori da, justizia nantzako, unjustice for all, unjustice for all. Gaurko egunean, 1981 Metallica taldea jaio zen! Unjustice for all! Ba, ez dakit zeles transportatu egingo garen, baina aukeratzekotan nik Euskal Itxas Museoan agertu nahiko nuke. Maialen Tellabideren bisita izango dugu eta zela Margosian gehiago ezagutuko dugu. Hori biliko gara teletransportatzen, ba Armeniatik Libanora eta Libanotik Sydneyra. Wow, eta Algara Clown ospitaleko paiasoei buruz hitz egingo dugu saioa aizpuruarekin. Ba dena pres baldin badago, hurrengo 2 orduak lapurtuko dizkizuegu. Geure bandan sartu nahi duzu? Irratiko bandoleroak iritsi dira. Inigo, Mai eta Goiuri. Robin Hood, Tretatxu eta Patakon. Arratsaldeon Patakon, dekonari kendu eta ez dekonari emon urriak 28 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok lapurretan lapurrena, kokori ahotsare lapurtu zion gizona. Mai Gorostiaga, pozo arratsaldeon! Kaixo, koko naiz. Eta lapurketa eta kredito baten arteko diferentzia azalduko dizuet. Pazientzia hondiz, Mairen kokokeriak lapurtzen dituena Goiuri ezeiz darandi arratsaldeon. Nik bihotzak lapurtuko ditu. Oix! Ba, nik asko jota bigarren kafeari kafe bat lapurtuko diotze, gaur ostirala da eta uste dut laugarrena behar dudala bigarren kafea egiteko. 2 bider 4. Hizketan ari zaizuena Uiñigo Asensio Ilurbide. Gaur bigarren kafeak 460 du. Arratsaldeak 4 eta 17 minutu, urriak 28, gu 3, Laister 4 eta 5 eta 6 asko izango gara. Zuekin arratsaldeko 6ak bitartean esandakoa, ongietorri, naiz irratian zarete. Bigarren kafean.
Hemendik txatean esan digute, bihar noa goxuara, azokara, bomba bat jatera. Eta gero, inigo minuta dago deitu medikura bain, ere ezker sorbalda azken aldian ez da bilososa, no? Eta lehen ez da zer egin dudan, eta adina izango te da. Deitu medikura, ez da, zilesa, ondo nago. Asteburu luzea, zer egin behar dezue, nik gauza asko, igandean Katalin martxa, eta aste arten Guggenheim ikustera, doainik. Badakizu ze ikusiko duzun igandean Katalin martxan doainik. Eta ez da erraz topatzen, Goiuri ez izarandi izango duzuan, Gorka. Esatari izarti erraren tokian. Kontatu. Ez gezurra zan. Mis pies, va a echar tan falta hasta la muerte. Jo, banik bida, lotuta hemen esan duzuen Katalin martxa, aste artean Guggenheim, asteburuko zein plan. Banik badut plan bat nahiko xilebrea, baina maiteutarekin lotuko dudana. Carlos Peña igerilariak Urumean egingo ditu 24 ordu minbizia pairatu duten pertsonen omenez, eta, orokorrean minbiziaren borroka horretan diharduen jende guzti horri, osasun langile, paziente, senide eta guzti horiei, beren babesa adierazteko. 24 ordu pasako ditu Carlos Peña abenturazale igerilari eta aktivista solidarioak igerian. Norbaitek hurbildu nahi badu, larun batean arratsaleko ordu batetan abiatuko da Ur Kirolakin instalazioetatik Urumean Donostian, eta handik gora eta bera Urumean barne ibiliko da, igandeko eguerdiko ordu batak arte. Nere plana gorka zein da? Carlosen babeselanak egitea piraguarekin, usten gau osoan zehar, hasi que norbaitek garagardotxo bat eraman nahi badit, piraguan hartuko dut. Eta tira, hori da nere plana, eta maite dut Carlosek bere bizitza guztian zehar mantendu duen konpromiso hori, horrelako palizak hartzeko oraindik mantentzen duen indarra, osasuna, aldartea eta konpromesua. Beraz, gora Carlos Peña, eta tira, asteburuan hori, Katalin, denak izango ditugu, modu batera edo bestera minbiziaren aurkako borrokak, edota minbiziaren aurka dabiltzan hoien aldeko borrokak. Vida sin vergüenza. Zer, maite dut esan behar dut? Bai? Bale. Zinez dure maite dut, Juri? Nik maite dut herria egiten duen jendea. Eta herria egitea izan daiteke antolatzea gau beltzerako umeekin jolasak eta eskulanak eta horrelako tailerrak auzoan, baina herria egitea bada udaltzaingoari deitzea zerbait gertatu dela iruditu zaizunean eta kezka daukazunean, eta herria egitea bada kontzertuak antolatzea igande arratsaldetan beste aukera kulturalik ez dagoenean herrian. Herria egiteko modu asko daude, batzuentzat izango dira batzuk besteak baino garrantzitsuagoak, baina nik uste dut guzti horiek batuta egiten dela benetan herria, eta horixe maite dut. Nik badakit maite duela, kantua bere. Bai. Pilo bat, gainera lotuta daukan nire maite duta besti honekin, Corazón de Tango aprendí de sinvergüenza, eta baita ere Carlos Peña eta piratekin, eta ipatu duzun taberna hori, nik ezagutzen dut taberna bat Bartzelonan, edo goindala gutxi ezagutu dut, un kontzertok emate dituzte adibidez, igandetan eguerdian, heavy kontzertu bermu, eta taberna izugarria da, eta historia oso politxa da. Eta orduan zer kontatuko diguzu? Bai, venga, gogoratzen, ez dakit, el jueves irakurzale izan zeate, edo noizbait hartu duzu el jueves aldizkari eskuetan. Bueno, nik gogoan dut supermerkatura joaten nintzen, eta egoten zen, supermerkatuko iskin batean, horrelako baldatxo moduko bat, eta el jueves egoten zen beti, eta igual gurasoekin, barazkiak erostera, edo juten nintzen, eta beti, igual ama aragi eskatzen ari zen bitartean nik alde egiten nuen korrika, el jueves hartzea ikusteko zeraten nuen, baina marrazki hauek dira, telebistan ikusi ditudan politikariak, baina hemen marrazki hontan dago bikinian, baina ze gertatzen da. Ze handia, eta iba marrazkilaria, hasi gara Ruin Judekin, Lapurrekin, falta zaigu Erortimo Chorizo, makina baja. El último chorizo que queda, el último profeta. Semos peligroso, mucho.
Sorte pila izan dut, asteburu honetan, dakizuen bezala Mundemotz jaialdean egon naiz, ipuina kontatzen, Barcelonan, Itziarrekaldekin batera, eta jo nintzen templu batera, el Bar Makina Baja, Carretes kalean, Leandro Javia, ondoko lokalean jaiotzen Leandro, eta Kriston Pirata, zaintzen du asko taberna, dedikatuta dago Ibai, marrazkilaria, eljoeseko margolari, karikatura egiten zituen, eta pertsonaje xelebre zituen, historia zela puta mili, edo Makina Baja, eta ze handia, dedikatuta taberna osoa berarentzat, kupel handi bat dakate zerbeza botatzeko PGB, Partido de las Gentes del Bar, eta han bat baino gehiago atera zitun, eta oso atxalde polita pasanun Leandrorekin, hemendik besarka handi bat, eta gainera bezero batek horrela isilpean kontatu zidan, hiero rekaudiaziotik pikin bat bidaltzen dio erek, equipo de rescate y emergencias de Cataluña. Isildik inungo zarata egin gabe Robin Hood bezala, guri, bezeroei, lapurtzen dute pixka bat, ereki emateko. Eta zakit, posten naiz horrelako gauzakitea, hoi bai da auzoitea, herritea, eta maite zaitu Leandro, eta maite dut Makina Baja. El último chorizo que queda, el último profeta. Makina Baja, Arratxeteko 4:25 abiatuko dugu gaurko saioa, eta horretarako segituan Goretti Oreja Michelena izango dugu gurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Akaso irutuko zaizuet, doinu hauekin ostirala gozo, alai eta bizi eramateko moduan izan gaitezkeela, baina lan istripuen inguruan eta hauek sortzen dituzten eriotzen inguruan ere aritu behar du. Goretti Oreja Michelenaren eskutik. Bizia, ez da bizia, aira bizia, abiaduraz ez kolorez analisia, fatala da beste benere, gainera datorkigulu bizia. Arratsalde guztioi, gaur urriaren 28 da, eta jakingo duzten bezala, urriaren 25-tik 29 laneko segurtasun eta osasunerako Europako astea ospatzen da. Eta data hori tradizioa da, Europako herrialdentzat eta munduko zati handi batentzat. Kaldea, neutrala ez da alkatea, irakaslearen alikatea. Aste honetako asmoa pertsonak lan osasunaren arloan kontzientziatzea da. Horri buruz sortu diren politika eta lege arau berriak errepasatzea eta batez ere Europa osoko langileen osasun baldintza egokiak bermatzea. Kolore grisetan pintatzen gorri, langileon kolektiboak, bebiatanaren idea. Baina benetan aste honen xedea aipatu berri dudana bada, ez dut ulertzen oso ondo aurtengo kanpaina. Izan ere, MSD-ak, hau da, nahasmendu muskulo eskeletikoak ditu ardatz. Lantoki osasuntsuak kargak erlaxa ditzagun lelopean. Batez ere, ordenagailu pantailen aurrean garatzen diren enpleguak azpimarratuz. Antza denez, arazo ugari sortzen baitituzte bizkarrean eta lepoaldean. Sirenen kantei esilo egiten zinetan orientazio aurkezin harrapatu du. Egia da MSD-ak gaixotasun baja eragiten duten lan istripuen herena, baino gehiago direla, eta Espainian gaixotasun profesionalen erdia, baino gehiagoren erantzule direla. Itxatzi galdua bekordura, dena egokitzen azken barrearen ordura. Baina, non geratzen dira orduan lurrak eta hondakin toksikoek Zaldibarko zabortegian irentsi zituzten bi langileak? 10 metroko alturatik erorita hil diren langile guztiak.
Urriaren 3an, Muniaingo etxalde batean, nekazal ustiategi batean lanean ari zela orain batek harrapatuta bizia galdu zuen 42 urteko behargina. Urriaren 5ean, Aulestiko Urriola auzoan basolanak egiten ari zela makina batek harrapatuta hiltzen behargina, edota urriaren 19an Donostiako Intxaurrondo auzoan Otsoki parkeko obran lanean ari zela zendu zen langilea. Langile baten semea naiz ni, ama bezala langile. Eguneroko aleginetan soldata baten egile. Osalan, laneko segurtasun eta osasunerako Euskal Erakundeak argitaratutako datuen arabera, 2022 urteko aurreneko 8 hilabetetan gutxienez, 23.380 lan istripu izan dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Horietatik zoritxarrez gutxienez 62 izan dira lan heriotzak. Aitak ta amak nahiko ninduten fabrika batian, bizitzarekin burrukatzeko altzairu tartian. Zerbitzuen sektorean izan dira lan istripu gehien, 10.648, eta industriaren sektorea jarraitzen dibatzetik 6.408 istripu izan baitirahan. Eraikuntzan, 2.574 istripu erregistratu ditu Osalanek, eta 356 nekazaritza, abeltzaintza eta arrantza. Ziur nago eserita denbora luzez egoteak ondorio negatiboak ekarriko dituela, baina ez dakit hauetatik zenbat izan diren hildirenak. Eta hemen garrantzitsua iruditzen zaizkidan 2 puntu aipatu nahiko nituzke. Batetik, aintzat hartu behar dugu lanak eragiten dituen gaitzak ez direla kasualitateak edo zorte txarrak eragindako gertakariak. Enpresen diru gosearen ondorioz, ekoizpen lehentasunean lanaren antolaketaren eta prebentzio baliabideetan aurreztu nahi izataren ondorio dira. Esaterako, irakurri dut datu bat, behin-behineko kontratu bat duten langileak, behin betiko kontratua dutenen aldean, lan istripua izateko aukera gehiago dutela. Beraz, aipatu bezala kasualitatetik gutxi du. Istripu hauek lan baldintza okerren efektu zuzenak dira. Eta kolektibo honek lan baja gutxego hartzen baditu, lan kontratua ez berritzeko arriskua dute, eta orduan agian egoera edo baldintza txarretan egon arren lanera joateko autua hartzen dute. Edo askotan gertatu den bezala, 4-5 ordu extra egunean eginda ere horren inguruan kexarik edo aldarrikapenik eginez eta handik aste batutara notizietan izaten ditugu haien berri. Bai. Eta bestetik, gizartearen papera aipatu nahiko nuke izan ere, gaur egun gizartan eragiten duen oi hartzuna nahiko apala dela iruditzen zait. Hau da, muturreraino normalizatu dugunez, lan istripuek jadanik gure artean ez dute halako asaldadurarik eragiten. Ez gizartean, ez erakundetan, ez da komunikabidetan ere. Zenbat aldiz entzun dugu komunikabietan esaterako langile bat hilda. Bai, sindikatuen salaketa oharrak, lankideen eta sindikatuen lanuzteak eta protestak eta motzean kontatutako albisteak. Baina handikan egun batzuetara berrirore gauza bera eta langile bat hildela normalizatu egin dugu.
Amaika horru ta bertso arrun nauzue botia. Ez da erresa trebetxetzen euskaldunotia. Eta pentsatuko duzu, nora iritsi nahi dugu datu hau guztiekin. Bihar bukatuko da urtengo laneko segurtasun eta osasunerako Europako astea, baina aipatu nahiko nuke aste honek ez duela behar lukeen funtzioa bete edo betetzen. Izan ere, ezinbestekoa da lan baldintza okerrenak dituztenak lehen lerroan jartzea. Hobe nukela joatia, neri berdin zait zuek hemen ta ni horregotia. Benetako arazo bat dugu aurrez aurre. Zehazki 70ko hamarkadatik gaur egunera arte kapitalismo neoliberalaren ideien baitan erreproduzitu den lan eredu eta prekarietatea. Eta honek berarekin dakarkien violentzia. Violentzia eta esplotazioak, istripuak eta heriotzak sortzen ditu egunero. Eta zoritxarrez zifrek ez dute behera egingo, indar sindikal eta sozialek horiek errotik ezabatzeko lana egunerokotasunean lehenesten ez badugu. Eta bukatzeko gehitu nahiko nuke gizartearen isiltasunak ere egoera larri hau iraunarazten laguntzen duela. Beraz, nolabait gure egitekoa ere bada honen inguruan hitz egin eta kontzientzia sortzea. Baina hasieran aipatu dudan bezala ez dut uste MSDak direnik auziaren erdigunean jarri beharko genituzkenak. Eskerrik asko Goreti Oreja Mitxelena gurera aldarrikapen hau ekartzeagatik eta gizartearen isiltasun hau neurri batean behintzat apaltzeagatik. Zuei. Pero entre dos me destrozaron lentamente. Año tras año entretejieron mi fracaso. Y ahora la muerte espera entre mis pies. Ya no puedo dar un paso más en otra dirección que no vaya hacia la muerte. Y no voy a hacerlo, no voy a vender lo poco que me queda. Un alcoholismo solitario y despiadado, junto a un trabajo destinado a aniquilarme. El extrarradio de cualquier ciudad podrida, de una nación acomplejada y repelente. La juventud apareció apuntando al no, pero acabó por descenderme a los infiernos. Los 36 no son edades baratas. Perdido y roto, cabalgando entre divorcios. Ya no puedo dar un paso más en otra dirección que no vaya hacia la muerte. Y no voy a hacerlo, no voy a vender lo poco que me queda. Qué sucia perra ha sido vida para mí. Has conseguido que jamás pueda olvidarte. Yo me maldigo y te maldigo por igual, por enviarme hasta el abismo interminable. La larga marcha me avergüenza y me consumo, atrincherado en este mísero camastro. Pero no olvido ni perdono tus puñales, aun siendo un viejo, cansado y derrotado. Ya no puedo dar un paso más en otra dirección que no va. Naiz irratian, bigarren kafea.
Izan seme batek amarekin egiten duela topo sexshop batean, edo aitonak ligatzeko aplikazioak nahi dituela. Bertsolari txapelketa nagusian umorerik ez zaigu falta. Hala ere, txapelketa bat ez da ahuntzaren gauerdiko ez dula, eta heldu da gaiari seriotasunez heltzeko unea. Naiz irratian, BTN jarri dugun martxan, bertso tertulia nagusia. Pentsatu, zure bertsolari gustukoena defendatu nahi duzu, baina horrela argudio sendoak falta zaizkizu. Twitterren edonorekin eztabaidatzeko gogoa duzu, baina txiolariek soilik bertsoetaz hitz egiten dute. Bertsozale batekin ligatu nahi duzu? Entzun BTN, bertso tertulia nagusia. Asteartetan izango da. Iraitz Mateo kazetariak gidatuko du, eta tertulian bertso munduko hirukidek hartuko dute parte. Epaile, gai jartzaile, bertsolari, kazetari, soziologo, adibidez. Lehendabiziko saioa Elizondoko saioari buruzkoa da. Eta bertan Amagoia Mujika kazetaria, Jon Abril epaioia eta Koldo Gezuraga bertsolariek parte hartu zuten. Entzun nahi duzue laburpentxo bat? Ze badaukagu hemen nola primizian. Entzun. Naiz irratiko bertso tertulia nagusia. Eta lehen Jonek aipatu eta berekin bat natorni behintzat, bai puntukako saioa eta bai seiko motzan nahiko gris edo guztiz eztanda egin gabe joan zirela, baina puntuei erreparatuz gero, bertsoaldi puntuatuena puntukakoa izan zen, Joan Esiliarregi eta Egin Laburuk osatu zutena. Aurtengo txapelketan ez dakit nola izan den, nik ez duelako parte hartu, baina horrekoetan erran dezaket epailioentzat autoptura bat dela. Nahiko kontra egin izan dugu epaile taldeak ariketa iruditzegulako ez dela bat ere justua puntuatzeko. Osotasun batean sentsazioetan geratzen zalarelako erabat eta ez dagolako kasik elementu objetibabletan rako astirik. Batetik ainazkardoa ariketa, eta gero bertsolari betek ez du bertso osorik kantatzen baizik eta erdia, baina gainera erdia bestearekin tartekatuta ordan epailiontzat tortura bat da. Eta beraz, beti erran dugu ariketa hau dela denetan zailena epaitzeko. Ni bertsozalean ikuspuntutik. Dena gora biltzeko. Nahi gustatu ite zait, ze plazako kolorea ekartzen du txapelketara. Eta nik uste txapelketan eskertzen diala plazako momentu horiek. Nik uste gai ireki hauekin edo irekiago hauekin da ganbarako gaiak ere oso irekiak izaten ari dira. Eta bain 8 nagusikoak, irekixeagoak, helduleku gehiago igual dituzte baino. Pentsatzat bertsolariak erabaki oso importanteak hartu behar ditula, ez? Komentatu zen duten bezala zuek. Eta erabaki horietan, askotan igartzen dela bertsolari horren mundu ikuskera, iritzia, odanadalakoa. Eta sensazioa dakat oso exigente jarrita gaudela ere horretan, eta nire burua sartzen dut hor, eta batzutan... Nik uste dut, ariketan bertan sakonduz, oso politxe dela, bai batan eta bai bestien kontrasti ikustie. Hau da, rolak finkatut eta rolak finkatu barik dauen kontrasti ikustie. Iruditze atelako fase honetan dauen plantamendu honek kokatze bat dakarrela. Eta kokatze hori izen lehi positiboa edo negatiboa. Bai, askotan aipatzen ditugu saioen estanda momentuak, baina egia da lanean egon berdela saio guztia eta norbaitek ere bideak ere ireki behar dituela ondokoak oztanda egin dezan, eta horrek ere baduela sekulako lana, gero hori nik ezakin nola puntuatzen den, jonzukakin hobeto jakin bauzu bia kontuan hartzen den. Azkeneko txapelketetan epaile taldean badagai bat justuki desente landu dena, eta uste dut irizpidetan ere hori txartzen joan dela, eta saritu egiten dela bidea irekitzen, etengabe emate horretan bidea irekitzen, ideiak ekartzen, beste bertsolariari gainera laguntzen bidea horretan, agian orain dela 20 urtetzen hainbertze baloratzen hori, baina gaur den egunean saritu egiten dela eta eskertu egiten zaiola hori bertsolariari, ez? Askotan galdera hori, ez zer da erresagoa, negar eginaraztea edo barre eginaraztea, nik uste eta Elizondon bi muturrak ukitu genitula. Magia zera bat sortu zen, saioa bera iruditzen zaitik ikaragarri ona izan zela hasita bukatu.
sei bertsolariek eman egin zutela, eta bereziki Alaia eta Joanese, uste dut, koska bat gorago, baina emate horretan ikaragarri eskuzabale aritu zirela. Esan gure dau, hiru leku dauzela finalien jende barri zentzako, eta hori oso positiboa begitan zeinak. 3 gutxienez. Keep calm and bigarren kafea. Adi entzule, Ursakonetako monstruek Euskal Itsas Museoa hartu dute berriro. Zinema itsasoak Mares de Cine erakusketa da Euskal Itsas Museoa eta fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astearen arteko lankidetza berriaren emaitza. Grillos Navajeros serie B film taldearen 10. urteurrena ospatuko da museoan emanaldi berezi batekin. Azaroaren 5 izango da eta larun bat berean fanzineen trikimailu eskutatuak ezagutuko dituzue Javi Rodríguez eta Maialen Arozena artisten eskotik. Baina zer ari da gertatzen benetan Euskal Itsas Museoan? Hori kontatzeko bertako hezkuntza arduradun den Aitor Buitron dugu gaur gurekin bigarren kafean. Aitor, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon guztioi, zer moduz? Gu ondo, zuek ez dakit, beldurtu gara, ikusita monstro giroan zabiltzatela. Bai, noizbehinka urtean behin itsasazpiko monstruek esaten dute museora sartu nahi dutela, eta ateak irekitzen dizkiegu. Zuek ateak mundu guztiari irekitzen dizkiezue, baina baita monstroi ere ikusten dugunez. Hoixe, bai, azkenean monstruak baitere museoa bere etxea dute, eta noizbehinka esaten dute, aizu, orain gure txanda da. Aitor, erakusketa hori aipatu dugu, duela bizpahiru egun, 25ean estrainatu zenuten, eta oraindik izango da, esan da bezala, azaroaren 5 bitartean okerez panaiz, 5 bitartean, pixkat fantasiazko eta beldurrezko zinema astearen programazioarekin bat eginez, baina zentra gaitezen erakusketa horretan. Ze topatuko du Euskal Itsas Museora bisitan duanak? 13 kartel dira, eta gehienak dira 60. hamarkadaren amaieratik, gutxi gora bera 1988 urteera bitartean. Gutako txikitako pelikulak aurkitu ditzazkegu, adibidez, Sinbadekin eta piratekin erlazionaturiko pelikulak, gero Japoniara eramaten gaituztez, askotan hortxe Godzilla azaltzen zaigu, eta gero, marrazoak direla medio, eta hortxe daukagu gure haurtzaroko marrazkidizun baten kartela, oso jendeari asko gustatu zaiona da, Bikingoaren kartela daukagu, eta jendea oso atsegin du. Eta hortxe da biltza bata bestearekin eran hor ateatzen den lehia honetan garaie, eta aukera gonbidatzen zaituztet bisitatzea.
Bisita horri buruz nik nabardurat egin behar dute. Aipatu dut azaroaren bosta data amaiera bezala, baino azaroaren bostean fantasiazko eta beldurrezko zinema astea amaituko da, baina erakusketa hau, zinema itxasoak Mares de Cine erakusketa urtarrilaren 8 bitarte izango da, ez? Aitor, beraz, margen pixkat badu, tarte pixkat badu jendeak programatu eta antolatzeko bertara joateko. Bai, hoxe, oraindik hori, Gabonak medio, aukera izango dezute, bisitatzeko, ez, hau dana, eta, bueno, ikusteko, nasketa honetan, baita ere, arte estilo desberdinak daudela, eta baita ere, ideia desberdinak sormenerako. Artelanak eta zuk aipatu bezala retro xamarrak garai batekin lotzen gaituztenak eta momentu haietako kartelgintza, estetika, gero tokian tokiko estetikak, baina orokorrean bai izango nuke denek izango dutela amankomunean puntu retro xamar bat dagoeneko beste hamarkada batzuen estetika hori erakutsiko dutela, ez? Bai, oso, askok hori, 70. hamarkadako kartel horiek, edo liburu zaharretako egintzazu zure abentura, edo Emilio Salgariren azal horien liburuak ere gogorazten dizkigut, ez? Oso kolore biziekin, baita ere pertsonaiak nastuta erabatekin eta besteekin, eta, bueno, ja berrienetara iritsi ezkero ja ikusten dugu estetika erabat aldatzen dala, baten bat Monty Pythonen pelikulen portada horiek ez gogoratu ditzazke, eta, bueno, pixka bat da onirikoa, ez, eraman gaitzakela gure haurtzarora. Ze ona, eta bestalde, atzera begira jarrita 10. urteurrena izango du Grillos Navajeros taldeak, eta haiekin, olako B-serieko film baten proiektzio izango da, museoan azaroaren bostean, arratsaldeko 7, bide batez, museoaren, Euskal Itsas Museoaren web orriaren bitartez izena eman beharko da, naiz eta sarrera doakoa dan, eta hemen elkarlanean ikusi dugu Mala Gizona, Garagardo ekoizlea ere, badagoela, nolako izango da proiektzio hori, ez da egite, hola, eritan ibiltzeko intentziorik bat eduzuen, Aitor? Bueno, pixka proiektzioa berezia da, zeratik azkenean... Bai, pixka golfoa, pixka bat hori... Beldurrezko eta fantasiazko zinemaldia baita ere bere puntu golfo badu ez, eta pixka bat gaina kolektiba hori 10 urte esparru oso txiki baten sortu zen, eta pixkanaka handitzen junda, eta 3 urte daramatzagu beraiekin, eta, bueno, aurten pixka bat proiektu oso hau sortu dugu, eta, bueno, pelikula hasi aurretik, eta garagardo bat hartzeko gonbidatzen ditugu ikusleak, eta pelikulaz gain, esan genezake antolako egun osoko pelikula nola hautatu eta bere xarma baduela. Zeratik ez da pelikula bat ekartzen dute, baizik eta guk bertan 20-25 pelikuletako zerrenda batetik bakarra aukeratzen dugu, eta gero, bueno, harri horri batekin pixka zamar berezi batekin aukeratzen dugu zein dan ikusiko duguna, ez? Eta, claro, askotan izenburuek gaztelaniazko itzulpenak ez egokienak izaten jatorrizko pelikuletatik hasita eta sorpresaren bat aurkitu dezakegu. Beraz, Grillos Navajeros taldearen 10. urteurrenean, azaroaren bostean, azaroak bost larun bate izango da, 7 ate irikiera izango da, Euskal Itsas Museoan kokatuta ez dagoenarentzat, Donostiako portuan eraikin eder batean kokatuta dagoen museoan. Ate irekiera 7 hor garagardotxoren bat hartzeko eta elkar agurtzeko aukera 8 bozkaketa izango da. Eta ez dakit, harri horriari patu duzu, bozkatu, zozketatu, uzet gutxien inporta duena da zein den prozesu demokratikoa pelikula aukeratzeko, ez da? Bai, bueno, nahiko demokratikoa da, nahiz eta, bueno, batzutan, batez ere, azkeneko bi pelikulak hautatzen dianen harri horriar, kilkerra, labana diala varianteak esan genitzazke, jolas honetan, batzutan arauak ezia oso ondo azaltzen, bolondres bezala atea dianak ez dute ondo ulertzen, eta batzutan komeriak izaten dira.
Ondo da, eta honekin guztiarekin batera, goizetik larun batean, beste proposamen eder bat badago, eta da, fanzinearen munduan murgiltzeko aukera. Esango nuke joan den urtean ere, izan genuela Maria Romero Laspiurren bidez, eta Ane Rotaetxeren bidez, fanzine eta hierron inguruan jakiteko aukera, eta hemen fanzinea ez, baina gero kolaxaren inguruan, eta bueno, Mariarekin ere ibili gara ez, estetika hauetatik gertu. Bueno, gehiago jakin nahi duenak, goizeko 11etan, ezkutuko arte hau praktikatzeko eta ezagutzeko tailerra izango du. Javi Rodríguez eta Maiolen Arozena artistekin. Nolako izango da giroa? Itsas filmen inguruko fanzinetan, zabalago, zein izango da proposamena, Aitor? Azkenean itsas giroa daukate idei bezala, baina gero bakoitzaren sormena jokuan sartzen da, eta adibidez, gu bakarri badakigu eskatu dizkigutela aldizkari zaharrak. Orduan, hortik aurrea, ja bakoitzak bere sormena landuko du, eta, bueno, hortik bideratuko dute pixka bat jarduera. Azaroaren 5 ekintza hauetan guztietan parte hartzeko, ezinbesteko izango da Euskal Itsas Museoko webunean izena ematea, eta bertan, esan da bezala, itsasmuseoa.eus webunean sartuta, zuen informazioa bete, eta batetik Mares de Cine erakusketa hori ikus dezakezue azaroaren, urriaren 25etik, duela 3 egun dagoeneko martxan da, urtarriaren 8, baina ibilbide horretan guztian nahi baduzu baliatu egun potoloa, hori azaroaren 5 izango da. Goizean, fanzine tailerra goizeko 11etan, honek 3 euroko prezioa du. Izen emateko aukera itsasmusea.eusen, eta bertan izen eman dezakezue, Grillos Navajeros taldearen 10. urteurrena dela eta, esan dugun proiekzio alproja xamar hori, malagizona garagardoa dastatu, katxoan dio pixka bat, pelikula aukeratzen uzten badizuete, eta bera gozatzeko. Aitor, ez dakit jendeari azken mezu bat helarazi nahiote zenioken, konbentzitu Itsas Museora urrengo aste hauetan bisita egiteko, eta konbentzitu noski azaroaren 5 proposamen oso hortarako, ze goiz eguerdi eta gau han egoteko aukera badago. Hoixe, danak gonbidatuak zaudete, ikusten dezute, monstruo gonbidatuak daudela baita ere gure museoko erakusketa desberdinak ikustea eta jarduera desberdinak, baina azaroaren 5 jarduera hau xarma berezia du. Ordu, giro museo bateko giro desberdina ikustea da. Pixka bat, eta, gonbidatzen zaituzteko etortzea. Hortxe itsasmusea.eusen dagoeneko ikusgai dagoen erakusketa hori, zinema itsasoak, urriaren 8 bitartean, gabon guztiak ere hortxe izango dituzue, baina azaroaren 5 proposamen bereziak goiz, eta arratsalde. Aizue, zer esango dizuegu, nahikoa konbentzitu ez bazaituztegu, ez dakigula zer gehiago egin zen, nahiko garbi geratu zaigu. Guri behintzat plana Aitor Buitron, Euskal Itsas Museoko hezkuntza arduraduna, mila esker, izan dezala arrakastasko erakusketak, eta guk ere tartetxoa daukagun, bertatik pasata eta zuek berriz ere agurtzeko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko izan ondo, aio. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Helduak, uste handikuak gure herriaz. Eta arratsaldeko 5 bidean egingo ditugun minutu hauetan, gauzatxo bat kontatu nahi dizuegu, ze nahiko egoera, ezer oso eta itxusia ikusi dugu gaur irratira gentozela, bazkal ostean izan gara, mai Goiure eta Irurok, garagardotxo bat hartzen, eta gure estudiora gentozela entzun dugu, ez da lehenengo aldia zoritxarrez, aspaldian ezken nuen entzuten, baina tratu txarre egoera bat kaletik entzun zitekeena, kasu honetan tratu txarroiek egiten ari zen pertsonak neska gazte xamar bat zirudien, eta berriz jasaten zituenak amona, heldu bat neska honen oiuengatik eta irainengatik eta esaten zituenengatik antzeman izan dugu, 80 urteko pertsona bat dela, eta
soinuengatik ziurrenik jotzen ere ari zitzaiola, iraintzen ari zitzaiola, baina batez ere, fisikoki izateaz gain emozionalki ere ikaragarrizko tratu txarre giroan zegoela. Hortxe geratu gara, geldik zer egin eta bizilagunen bat ere bazegoen, lehioan ohiko omen da, baina berak ez omen du sartu nahi, beldurra ematen dio, eta deitu dugu zerbitzu sozialetara, deitu dugu berdintasun sailera, eta deitu dugu udaltzaingoen telefonora. Etorri dira udaltzainak, azaldu diegu, egin dute euren ikerketatxoa, eta holako batean, ikusi dugu, neska bat irratiparetik pasatzen korrika, eta lehen entzun dugun ahots horrekin, eta lehen ere entzun dugun erabat lekuzkanpo dauden hitzekin eta oihuekin, eta pentsatu dugu hori da. Irten, gure ikusi, eta bazpada identifikatzen saiatzeko, eta udaltzainen mezua jaso dugu, igo direla etxera, guk ikusi dugun neska hori bera zela, tratu txarrak egiten ari zena, eta pertsona heldurrekin geratu direla, eta behintzate, lehen erreakzioa ona izan dela, eta, egoera kontrolpean dagoela. Neurri batean, ze hau konpontzea erresa ez da izango noski, eta ez dakigu, tratu txarrak egiten dizion pertsona hori, senidea den, zaintzaile kontratatua den, edo zer den. Baina bai dago gauza bat, atentzioa eman diguna, eta da bizilagunen beldur horretatik abiatuta, telefono dei bakoitzean eskerrona eman digutela deitzeagatik, garrantzitsua dela deitzea, garrantzitsua dela protokolak aktibatzea askotan badirelako, baina dei horren ezean ezin direlako protokolo horiek aktibatu. Beraz, guzti hau zertarako, ez kontatzeko zeinen ondo egin dugun guk egin beharreko besterik ez dugu egin, baina konturatzeko, benetan askotan horrelako deien faltan jendea sufritzen dagoela, eta bai, gure ardura badela, lorarik gabe, horrelako deiak egitea, eta horrelako egoeren aurrean gure ardura hartzea. Eta hoixe, nahi genuen zuekin elkarbanatu, eta pena handia eman digula, eta zain dezazuela, maite duzuen hori, eta maite duzuen hori ezagutzen ez baduzu ere, dei batekin zaintzen duzuela. Zainu gorroto duzun hori, zainu maite duzun hori. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asteazkenero arratseko 10etan musika efemerideak errepasatzeko entzun gramofonoa. Eta itzordura huts egin baduzu, gogoratu igandetan arratsaldeko 8etan ere aukera izanen duzula galdutako saioa berreskuratzeko. Gramofonoa, naiz irratian. Arratsaleko 5 dira eta bagoaz naiz irratiaren erredakziora, estudio zentraletara, Pegi Lekuona lankidearen eskutik azken ordukoa jasotzera. Arratsaldeon, Pegi. Arratsaldeon. Itzali dituzte gaurko egunez Loiu, Trapagaran eta Zugaztietan pizturiko suteak, lehenengoa goizaldeko 4 aldera hasi da, Peñas Negras inguruan, bigarrena berriz, goizaldeko 7:10 gutxietan hasi dena, Berangoko sustatxako zenbait bizilagun etxeratik aterarazi ditu, baina 3. sua berriz Loiun izan da. Eta azken hau berezik izan da kezkagarrienetako bat, Berangoko suteri dagokionez, sustatxa zonaldeko hainbat bizilagun preventiboki euren etxetatik aterarazi dituzte, goizaldeko 7:10 gutxiak aldera piztu da sua, unbeartean, zehazki Muñarrieko landan izeneko gune bat, nekazal zonalde bat dau, eta ordu erdi eskaxean, 300 metroko zabalera duen eremu bat kiskali du suak, 8 baserri desalojatu dituzte, lakuak eskatu moduan hidroegazkin baten laguntzarekin itzali behar izan dute sua, baina azken ordukoa da, sute hau ere itzalia dagoela, Loiuko eta Peñas Negraseko sutekin batera beraz egoera lasaitu da, baina adibili, astegun honetarako temperaturekiko.
Europako Parlamentuko eta Kontseiluko negoziatzaile taldeak adostu du 2035 aurrera erregaiarekin dabiltzan ibilgailuen eta hibridoen salmenta debekatzea. Urte horretatik aurrera furgoneta eta turismo guztiak zero emisiokoak izango dira. Horrek esan nahi du erregaiarekin funtzionatzen duten motorren salmenta debekatua izango dela etorkizunean. Aldaketa klimatiko hori aurre egiteko neurrien barnean kokatu da ibilgailuen inguruko neurri hau eta metodologia aurkeztea izanen da hurrengo pausoa, datozen hilabetetarako espero da hau, aipatzen diren erreformak marko legal baten gerizpean egina dizateko. Munduan 103 milioi errefuxiatu daude, euren etxeak utzi behar izan dituzten pertsonen kopurua barneko desplazamendu edo errefuxiatu gisa 15% hazi da 2021ekin alderatuz. Munduan 77 pertsonatik batek jasaten ditu beharturiko desplazamenduak. Azken 10 urteetan bikoiztu egin dira errefuxiatuak, Nazio Batuen erakundearen agentziak jasotako datuen arabera. Txosten honen arabera, Siria da errefuxiatu eta desplazamendu kopuru handienaren sorterria 7 milioi pertsona ingururekin eta haren atzetik datoz Venezuela eta Ukraina. 2022aren erdialdean 32 milioi errefuxiatu zeuden, 2021aren amaieran baino 124 gehiago, eta nola ez, igoera handi hori Ukrainako gerrak eragin du bereziki. Herritarrak zaintzaren ispiluaren aurrean jarri ditu sos arrazakeriak errenterian, 7 hilabeteko iraupena izan duen proiektu pilotu bat garatu du. Errenterian gobernuz kanpoko erakundeak etxeko langilek eta haien enplegatzaileek dituzten proposamen bateratuak biltzeko helburuarekin. Prozesuak eman duenarekin, argazki bilduna bat gauzatu dute herritarrak hausnartzera bultzatzeko. Arratsaldeko 5:04, errepidetan lasaitasuna. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Pellikuna, bagoaz aurrera. Mendira eskapadak egitea beharrezkoa dela esan digu mikroak iriki aurretik. Akaso berarentzat mendia beharrezkoa den bezalaxe da algara beste ontzat? Baina mendia hor dago, joatea besterik ez da. Algarak batzutan behar du, txinparta behar du, sorkuntza. Bereziki barrerako gogorik ez denean eta hortan dirau maiz saioa izpurua Arribasek. Algara klaun taldean kokatuko gara, irabazi asmorik gabeko elkarte honetan, esparru emozionalean eta psikologikoan laguntzen duen gizatalde honetan. Humorearen eta xamurtasunaren bidez, ospitaletan, egoitzetan dauden pertsonen eta euren eguneroko bizitzaren arteko harmonia hori berreskuratzea dute helburu. Paiazoaren ezaugarri guztiak ditu euren lanak, baina ez du humorea helburu. Humorea tresna omen da. Han dauden pertsonei edozein adinekoak izan da ere, energia psikikoa ematen diena. Kontatu beharko digu, zein den tresna hori erabiltzeko modua eta nola egiten den hau guztia. Baina bigarren kafera gonbidatu dugu eta ongitorri emango diogu saioa izpurua Arribasi. Arratsaldeon eta ongitorri saioa. Arratsaldeon. Zuk esan duzu mendia beharrezkoa dela, baina algara bera ere bai. Bai, noski, bilok, natura pixko bat eta umorea bizitzan. Aldiz, esan dudan bezala mendia hor dago. Askotan erronka bertara joateko denbora hartzea da gure bizimodu hauetan, eta aldiz algara batzutan hor dago, baina bilatu egin behar da norbaitek bilatu behar du norberarentzat, ez? Bai, denok dugu nik uste algara, ez? Baina batzuetan zai egiten zaigu ateratzea edo hor daukagula ere konturatzea, orduan hortan ibiltzen gara. Beharra nahi baino gehiago dago, algara sortzeko. Bai, eta beharra ere ez da behar algara bat egiteko. Entzuten, arratsaldeon saioa eta zualdiko. Entzuten ari gara hor, fondon edo ez, Patxadamsen sintonia, banda sonora edo
Askotan, zakit, kalean galdetzen badugu norbait zer dan ospitaleko paiasuan, edo zer gure lehenengo referentzia, segurazki dela, bueno, pelikula hori, Robin Williamsen pelikula, patxadan figura, gertu dago egun ospitaleko paiasua, urrundu eginda, ze balorazio egingo zenukete patxadansen egindako lana? Wow, patxadansek egin duen lana ikaragarria da. Osea, batez ere gainea, jendarte guztietara iritsi dalako, ez? Hori, sudurgorri batek duen onuraz, ez? Baina gero lana desberdine da. Osea, errealitatik esango nuke nahiko urrun da hola, ez? Berak ez duelako bakarrik ospitaletan sartu nahi, bere helburuak beste batzuk bai dira, ez? Da elkarrekin bizi, bai langileak, bai pailazoak, bai gaixoak, eremu sozial batean, doainikan, eta gu egia esan hainbesterako ez dugu aspiratzen edo, ez? Guk ja besterik gabe dauden unean ospitalak eta egoitzetara joaten gara, bai? Guk une horietara joatea da. Orduan, bueno, desberdintasun handia dago. Baina, bueno, egia esan ezagutarazteko, ez? Sudur gorriaren baloreak eta ikaragarria. Eta zorionak, ez dugu aipatu, baina zorionak Algara Clown taldeari, onura publikokoa aitortzen dio Algara Clown taldea, Eusko Jaurlaritzak, beraz da zorionak, ze suposatzen du sari hau edo aipamen hau? Lehenengo, kriston poza, kristona, eta esan beharra dago, zeren eske lan handia da, atzetikan lan handia eskatzen du, eta egin beharreko asko, eta orduan oain arna sartu, lanik jarraitzeko. Eta ze suposatzen duen, suposatzen du Algara Clown badela elkarte bat onuragarria, bai, jendartearentzako. Juhu! Eta aitortza hori, ez? Ze askotan, hori da. Inork ez du lan egiten horrelako elkarte batean pentsatzen dut, instituzio baten aitortza horren zain. Baina aitortza horrek badu gero pixu bat. Norbait jabetzea benetan hau garrantzitsua da, benetan hemen ekarpen bat hau gizartearentzat oso garrantzitsua dena. Uste torpa dagoela, ez? Pixu bat. Bai. Bilatu gabe ere, topatzen duzunean, ostras, eman behar duena alako konbikzio, ez? Ez da gauza guk esaten ari garela bakarrikan, ez? Badirudi bestela, sinistu behar dugu, zuk esaten duzulako, ez? Edo, badau instituzio batek ere bai, itortzen duela, ez? Eta, horrek bere garrantzia badauka, eta bere bostazuna ere bai. Eta gero, komentatzen zenidana, ez? Ze onurak dituen edo, azkenean fiskalitateari begira, orain, enpresetara zuzenduko garen momentua iritsi dalako, ez? Ekonomikoki laguntzeko eta enpresei fiskalitatea kentzen die. Eta iritzen zaigu horrek aukerak emango dizkigula beraien gana gerturatzeko. Presio gehiago agian ere, ez? Lan txukun egiteko. Ni, zakit privilegiatu naiz, zeren lagun asko ditut Algara Clown barruan, paiaso, konpartitu dugu hainbeste momentuk, ez? Ikastaroetan, formakuntzan eta bar. Eta badakit desgaste psikologiko, desgaste handia dela, energia oso sorik, erabat sartzen zarete proiektuan. Askotan pentsatu izan dut, zuek ere laguntza beharko zuela kanpotik, edo ondo zainduta egon barzeretela, ez? Noski, hori dudik gabe. Egia da, esan duzun, guk noski laguntza behar dugula eta emozionala batez ere. Eta egia da, orain arte lanian egondu garena jaso izan dugula, ez? Gurekin Tamara Arroyo egondu izan da, psikologa dala. Eta hilabetean behin, biltzen ginen berarekin, eta egia da, saioiek txute handiak izaten zirela taldeentzat, ez? Bai, deskarga moduan eta baita ere, osatzeko moduan. Gauza garrantzitsu bat galdetzea zuzegu. Nola ospatu zuten, jakin zutenean saria jaso zutela, afaria, bazkaria, dantza, nola ospatu zuten?
oraindikan bakarko ospatu dugu. Bai, hala da, oraindikan bakarko ospatu dugu, baina badaukagu zita bat hurrengo astean, nun elkartuko garen azaroak 4 ostiralean, hori pixko bat, aurkezpen bat egingo dugu jendeari, eta orduan hor taldea elkartuko da, eta azaroak 5 larun batean, aurtengo egutegiarako argazki saioa dauka. Epa! Bai, eta orduan talde guztia elkartuko gara, talde guztia bentsat, pailaso taldea elkartuko gara, eta hor bai izango da, ospatu, dantzatzeko, besarkatzeko gunea. Sekretua kontatu nahi duzu, nire etxean daude aurtengo egutegia, eta iazkoa ere ez degulako kendu. Bai, oso polita egiten dute beti, taldekide guztik argazkietan ateratzen, eta ez dakizu ez koloretsua, ze alaia den, sukalden edo salan, ez dakit, alaitzen du etxea edo sin lekua, ez? Oso politak egutegiek. Horrengo behar dezu. Bai, eskatuta daia. Oraindik ez dago, laiztera ongo da. Noiz izango da eskuragarri, abendu hasierarako edo? Ez, azaro bukaerarako. Azaro bukaerarako. Azkari biliko dira, argazkiak azaroan 5 egin, eta... Bai, eta horrengo astean bidaltzen ditugu. Nik ez dakit inoiz izan dut etxean, onura publiko elkarte baten egutegia. Mai dago kateatuta, onura publikoaren kontu horrekin. Nik uste, hain bazterretatik dabilen jende honi, Goiuri, hain kultura mainstreamaren kanpokalde eta urruntasun periferi horietan dabilen jendearentzat, onura publikoko elkarte izendapenak egiten dira buruan talka, ez mai? Nola, zer dago, ez? Bum, ez dakit, bapatean izaten da, zuziriko esela. Egutegia ipatu dugula, lehen ere fiskalitatea ipatu duzu, azken finean hor, badago, diru funtsak lortzeko bide bat, horietako bat pentsatzen dute egutegia bera badela, baina enpresen fiskalitateari dagokionez ere, akaso entzulearentzat azalpen bat, honek esan nahi du, enpresak jartzen duen diruaren olako donazio bat edo egiten duen momentuan, diru horren kopuru handi bat jasotzen duela, gerora urte amaieran ordainduko ez dituen zergen bitartez. Bere sozietate zergen gainean, horlako onura batzuk izango dituela, eta orduan, hor entzulen artean izango ditugu enpresa buru oso kontzientzia sozial handikoak, eta jakin oso ekimen interesgarria dela. Eta noski, gizabanako arruntagoak ere entzule ditugunez, egutegia da zuentzako bidea. Gutxi gara bera, ez da, saioa? Primera, vamos. Deitu, 6-8-8, 7-2-5-4-4 telefonora, dala bigarren kafekoa, eta guk egingo dugu bitartekari lana, baina komiserik kobratu gabe, ez pentsau, zera danik, Eman dezagun, egiten ari gara hemen, jakinda zer den ospitaleko paiasua, gutxi gura bera zerri, baino jende asko ez dakiko hendik, nire lagun batzuekin, elkarrezketa hori izan dut, ez? Gerturat, eta zehazki zeiten duzue, eta sartzen zaretenean gela batean zegertatzea, eta medikuekin komunikatzen zarete, nola kontatu ezakegu zer dan ospitaleko paiasu izatea? Pailazoak gara, eta egoera komplikatuetan emozioz ate bat ireki, ez? Tarte bat irekitzen dugu, hori alaitasun eta irribarrez. Azkenian haurtzaroan eta zartzaroan dabiltzanei egoera emozionalean laguntzen diegu, ospital eta egoitzetan, akompainamendu bat eginez, ez? Hau dena, ez? Nola izaten dan edo, ospitaleko eta bai egoitzen kasuan azkenean, harreman istua izate informazioa bildu alizateko, oso importantea dalako sartu behar dugun gelan informazioa izan, ez? Hau dena noski gurasoen baimenekin. Aipatu behar da, orain protección de datos eta guzti hau ere bai, ez, kontutan hartzen dela adierazteko. Eta da pixko bat informazioa jaso, igual umearen izena, ze adin daukan, zer duen, denbora asko daraman ospitalean edo ez, emozioz nola dagoen, ez berdina dalako ere bai,
ze emozioa duen, ez bakarrikan ze gaixotasuna baizik, eta bai bera emozionalki nola dagoen, hori dena jakin eta klaun bikotea, beti binakan, normalean binaka lan egiten dugulako, ideia bat hartu, pertsona horrengana sartu eta behar duen hori eman alizateko. Estreminiz jarraitzen gaituzuenok ikusteko aukera baduzu, ospitaleko bisita horietako bat, eta baita entzuteko ere, uinen bitartez ari zaretenok. No, soy yo su amiga. Gertatuko da askotan, askotan ez da, tarteka beste aitortza polit bat izango da, ez? Mediku batek hartzen duenen alako poza, badatu zauek eta guk daramagun borrokatxo hau edo sendatze prozesu honetan seguru lortuko dutela ematea pauso bat orain arte blokeatu xamar dagoena, edo gutxi egiten gertatzen da aitortza hori saioa? Orain gehiago. 10 urte ditugu eta egia esan bide luzea izan da, zeren hasieran, asko kostatu izan da gure lana begionez ikustea, ez? Lana emango genuelakoan, edo ez dakit, lanak endu ez, oso lan dezerreinak egiten ditugu. Eta hor egondu zan, ez, pixko bat, langileekin, postu bat, ez, azaltzearena eta erakustearena zeintzan gure lana, eta elkar banatuak zirela, esan nahi dut, bata bestearekin lanean aritzekoa. Egia da, gaur egun, politia da ikustea adibidez, harremana badaukagula, eta nola jarraitzen duten batzuetan gure proposamenarekin gero gu ez gaudenean. Eta hori ikaragarria da. Azkenean hori ikaragarria da, eta kriston eskerrak eman behar dizkiegu, beraiek ere umore horretan sartzeko eta jolasteko, ez? Bai, etortzen zaitu haintxola, ez dakit, baina kausu bat, nun ume bat bere gelan, klaro, langile desberdinek kolore desberdina daukate, ez da? Orduan eske, agertzen zaizkit arroxak, eta arroxak, baina ze animali dira, eta esaten zuen, ez, arroxak, pinguinoak. Ez, eta, baina gero etortzen dira txuriak, eta txuriak elefantiak, eta medikuen gatikan. Ez? Eta bakoitzeri ematen zion animali bat. Eta hortze bilen ere bai, enfermera ez auxiliarra, entzuten eta, nolak egu pinguinoak, ez dakiz ez? Protestaka bezala edo, ez? Eta gero sartzen zan bakoitzian, berari zezer ematea pinguino bezala sartzen zan. Eta horrelako gauzak, geroz eta gehiago lortzen dugu, ez? Baina, oraindikan ere bai lan handia dago, ez? Batzuk ez gaituz ezagutzen oraindikan, eta bakizue bai hor rotazioa dagoela, eta baina bai, lan polita eta konplizidadeko lana sortzen da. Ze polita? Inigo, etza kontuatu, eta gol bat sartu dizegu oraintxe bertan. Egon da estrategia, Algara Klaunekin egin dugu. Algara Klaunek ez daki, baina izan da elkarlan bat. Energetikoki. Eta gol bat sartu dizegu. Ze gol? Zuk esan zenun abenduak 10 arte, ezin genuela Gabon kantari jarri, bigarren kafean. Paiasok beti lortzen dute, beste guztik ez duten lortzen gauzak. Ikusten. Eta zu jarri dezu bideo erakusteko ze polita Algara Klaunek egiten duen lana, eta bideoan zeon Gabon kanta. Gauza bakarra esan diezazueket. Urrian. Ikaragarrizko gola sortu duzu. Gora paiasoak, bai. Algara Klaunek zer lortu du? Zer lortu duen. Nik galdetu nahi dizut saioa ez. Galdetu nahi dizut, guen dela gutxi adibidez, Iruñako paiason jaialdia, egon zarete geriatrikoa egoitza bat bisitatzen, eta diferentzia handia ikusten duzue adin batekoentzako edo umentzako egiten duzuenean? Diferentzia handia lan mota aldatzen da. Pailazoak ez dira umentzat. Askotan pailazoa eta umearekin lotzen dugu, eta pailazoa da mundu guztiarentzat. Ez dakien antzat, ez da mundu guztientzat.
Orduan, desberdintasuna badao lan egiteko orduan, bai, zere ume bat edo heldu bat, interes desberdinak dituzte. Bai? Eta importantea da, beraiek dituzten interesak ezagutzea. Beraiek ezagutzen dituzten abestiak agian ere bai desberdinak dira. Eta gero ere bai niretzako oso argi ikusten dudana da aurrak normalean akonpainatuak egoten dira. Bai? Oso zaila da ikustea ume bat bakarrik gelan. Normalean heldu batekin dago. Baina alderantziz, erresa da ikustea heldu bat bakarrikan, eta ez egun bat. Baizik eta denbora luzez, egia da akonpainatua dagoela beste egoiliarrekin. Baina hor badago ez, bakartasun hori. Eta nire ustez, zakit marra edo hori lantzea garrantzitsua iritzen zait. Aipatu duzu, nola bizi duen heldu batek eta hor batek, batez ere elkarrekin daudenean, ez? Abestiak, imaginario edo mundu ikuskera horiek ez direla berak, baina, hemen energian asko sinisten dugunez, hori ere gertatuko da, ez? Naiz eta heldu batek kantua ez ezagutu, edo akaso heldu hori ez egon oso algara klaunen lan horren ondorioak jasotzera, aldaketa energetiko hori bai nabarituko dela, ez? Zehazki ez dakiz zer gertatzen ari den, baina bapatean heldu horiek ere konturatzea. Hemen zorai gertatu da. Bai, noski. Bai, azkenean sartu iten dira. Bat daude batzu eta distantzia markatzen dutenak lehenengo hola, como, bueno. Umiari behiratu, eta nahi gutzi pixko bat horrez, eta gero barruan. Batzuetan pixkanak agertatzen da, eta beste batzuetan, baina segituan, sartzen direla, ez? Bai. Aventura guzti hau gutxi izango balira. Saioa ere beste mobidatan ibiltzen dela ere. Zer da haizeagunea espazioa? Zer da jolas terapia? Wow. Bai. Haizeagunea da egian, Donostian egia auzoan ireki nuen espazioa. Bertan aurrekin egiten dut lana. Zaitasunak edo egoera berezietan daude umeekin beraien jolasaren bitartez, beraien zailtasunak aurrera ateratzen saiatzea. Eta jolasterapia eta psikomotrizitatea batzen, ez? Batzen. Hoxe esango nuke, ez dakit argi gelditu zaizuen. Gutxi bera. Bai. Alar hemen, bai? Bai, etorri zait, hola, altxatu dut eskua. Etorri zait, komentatzea, azkenian, ni pailaso munduan ibiltzen naiz, ez da, antzerkian, eta niretzako jolasa, oso garrantzitsua da bizitzako etapa guztietan, ez da? Baina batez ere umeetan beraiek erlazionatzeko daukaten modua hori dalako, jolasa, ez? Eta zenbat gauza ikusten diren jolasten daudenean, ez? Nola erlazionatzen diren, nolakoak garen, eta, lan hori, hori, beste bide batetik ere bai egitea erabaki nuen haizeagunean. Esan behar noen, jaki gola sartu didazuen, Gabonetako kanta horrekin, gaur hemen rolak aldatuko ditugu. Mai eta biok ibiltzen gara normalean, goiurik ipuin batea eskatuko duen, hola. Baina gaur ez du horrelakorik egingo. Nik eskatuko dut saioari, izu saioa hemen ostialetako gonbidatuek, ia beti, kontatzen digute ipuintxo bat. Eta gaur ere uste dut. Eta nik gainera, azpimarratu nahi dut, hasieran edo hastapenean saioa ibilitakoa zan irratian, horeretan, ipuinak kontatzen, zintzilik irratian. Beraz, ohituta, ipuinak kontatzeko uinetan, ez? Ze ondo pasatzen genuen, ama, zintziliken, bai.
Goraintziak, bertako guztiei. Hemendik besarra handi bateango guztiei. Baina tira, ipuin hori eskatuko dizu, musika genduko dugu, isiltasuna utziko dizugu, nahi duzu musikarik, nahi duzu efekturik. Vale. Kontatuko dudan ipuia Gaxuxaren klarion magikoa izangoa. Orain beldurra eta gau beltza etortzen zaigun honetan, badago neskatila bat Gaxuxa izenekoa, nun gauean, bere gelan dagoen, eta bere gelatikan atera, motxila prestatu, motxila jarri eta bere gelatik atera eta oianera joatea erabakitzen duena. Bera bakarrikan, gauean, oianean, txipitxapa, eta noski oianean, gauean, nor eta otxoa. Gaxuxa, hemen, bakarrikan, zertan? Jarraitu egingo diot eta gero agian jan egingo dut. Eta Gaxuxa, oianean bakarrikan badijua txipitxapa, eta noski iluntasunean, gauean, nor eta sorgina. Gaxuxa, zer ari da bakarrikan oianean? Bueno, atzete joango naiz eta gian gero, nire txera eramako dut. Eta Gaxuxa, badoa bakarrikan oianean, txipitxapa, eta noski gauean, monstruoak, eta monstrua, Gaxuxa, zer dago hemen bakarrikan, jarraituko dut, eta gero agian, nezakuan sartuko dut. Eta badoa Gaxuxa, txipitxapa, eta halako batean, antxe gelditu egiten da. Bere motxilatikan, klarion bat ateratzen du, eta ate bat marrazten du. Antxe zeuden, sorgina, kotxoa eta monstrua, baina zertan ari da? Eta Gaxuxa, atea ireki, eta bertan sartzen da. Guazen atzetik! Eta antxe joaten dira hiruak ere bai Gaxuxaren atzetikan. Baina orduan Gaxuxa, azkar atetik atera, eta giltzapetu egiten du. Eta antxe gelitzen dira, atera hemendikan, Gaxuxa! Eta Gaxuxa, lasai, bere etxera joaten da, bere gelan sartu, eta lo egiten du, lasai. Olat Salvadorren zintzilik kantu honekin, zintzilik irratitik naiz irratira, bigarren kafera Gaxuxaren klarion magiko zoragarri hori, eta guri ere, ez dakit, agurtzeko ordua, ez saioa, lasai, baino bai saioa, alegia, ez irratsaioa, baino bai saioa izpurua. Saioa, mila esker gure horbiltzeagatik, eskerrik asko ipuin honengatik, eskerrik asko egiten duzuen algararen inguruko lan horrengatik, baina guk badakizu ze opa dizugun? Zer? Denbora asko mendira eskapatzeko. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Agur. Bestean galdera horrek, sarri galera bat dakar. Mai Gorostia, bazuk martxa egin behar duzu datorren ostiralera arte? Bai, eskerrik asko guztioi, plazer bat. Baina mai badoa, eta gu ez, Maialen Tellabide dator segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
badakizu goza bat? Zer? Maialenek esan dit aurreko astekoa oso kafezalentzako zala, baina gaur erresagoa zela. Eskerrak. Eta txalo egiten jarriko zaitula. Ez. Hori esan du Maialen Tellabidek, arratsaldeon Maialen. Maialen. Egia dia bi informazioek? Bai. Toma. Bai, confirmo. Ere, konpasetan badago saltxa, ez? Bai. Amalgama festa dago hemen, ez? Hori da, gaur horrekin gatoz. Ze musika mota da, nora guaz honekin? Planetako zetokira guaz honekin. Ixo. Nik zalantza daukat pixka bat, ekialde hurbilerunt esango nuke. Ni Turkiara junez. Bueno, vale, bai. Bueno, bai. Por ahí, bai. Goaz Armeniara, Beirutera, bueno, Libanora. Osondo. Bai, hortxe inguruan goaz. Ondo egia Juri. Bai. Hori bai, Perfecto. Ze instrumentu da hau, entzuten dana? Hau da... Trampa dauka? Edo nahiko ikoa da? Nahiko ohikoa. Nik uste sopranino badala. Sopraninoa nahiko ohikoa da? Sopraninoa ez, sopranoa. Bueno, saxo soprano bat, barkatu bai. Sopranoa. Asiran klarinetarekin duda egin de, baina hau saxo bada, ez da? Hori da, bai, saxoa da, bai. Ni pentsatu behar nuen, igual flota raro baten izena bota bertzitela. Alare beti daukat zalantzonekin. Sopraninoa saxo kurbuari ditzen zaio. Txiki horri. Bai, ustez, bai. Fofitoren piratak batzutan ateratzen duen hori. Bai, ez esango nuke. Eta sopranoa da klarinetaren forma zuzena duen saxoaren familiako aguduena edo. Metalezkoa. Bai. Bueno. Qué guapo, Bai, oso guapo da, bai. Ba, hau esan daiteke jazz folka dela, ez? Osea, ze oso errexera ematen gaitu planetako tokiren batera, baina dauzka elementu batzuk batez ere improvisazioarenak eta ikuste hori, jazzak dakan sofistikazio puntu hori, ez? Virtuosoagoa eta gauza guztiak eraikiagoa, ez? Jazzera eramaten gaituna, bardun horixe. Jazz folka deitzen diogun. Eta hemen akaso nabardura bat, entzuleak folka lotu lezake oso kolpetik irlandar musikarekin, eta folka da herriko musika tokian tokikoa. Hori da, bai, guretzat folka txalaparta edo dultzaina edo bestelako alboka edo alako instrumentuak izan daitezken bezala, ez hainbeste gerora iritsi diren beste modernoago batzuk, baina tira, horiek akaso ere bai, mundukoen bat tokitan aldatzen joan dira. Claro, folklorea, dia bi hitz, ez dakizkitenak osondo beraien esan naia, baina... Herria eta ez dakiz ere. Bai, nik lore esango nuke historia dela, adibidez, bideojokutan, esaten da, bideojoku honen lorea da, ez dakiz da, lorea da historia. Joku barruko narrazioa, orduan, pentsatzen dut hortik dijoala, folklorea. Folk, jendea eta lore zientzia jakituria. Folk, lore. Orduan historia ez, bale. Boixe, bitz dia, orduan... Bueno, bai, historia jakituria edo, bai. Tokian tokikoa da, osea, ez da pentsatu behar hori musika zelta bakarrik denik folklorikoa, baizik eta... ez dut esango ere herrialde bakoitzak, baizik eta... Bai, inguru bakoitzak, ez? Bai. Kultura bakoitzak. Ze gauza batzuk badaude mankomunian, beste batzuk espezifikoagoak, ez? Baina, bueno, gutxi gara bera honek eramaten gaitu toki batera. Ekialde hurbilera eramaten gaitu, arabiar musikatik badaitulako gauzak eta hor arabizazioa mantzelako, eta honek gero Afrikako hainbat tokitako musikarekin ere loturaren bat izango du, naiz eta Afrikako folklorea arabiarraren aurrekoa litzateken, arabizazioaren aurrekoa. Bai. Eta zela Margosian aurkeztu behar dizuet? Zela Margosian, izena bakarrik zelako polita den. Bai, zela. Ez da honi ezer galdetzen, baizik eta zela Margosian, hori da bere izen guzti. Zela hori zer da, debatarra edo mutrikuarra? Ideiik ez, baina Nikola esaten dut. Nik ez dakit mutrikuarra da, no? Pentsatzen dut bai, ez, mutrikuarra izango da. Bai, debakoa baino mutrikuokoa, ez? Ez dakit, baina... Abizenean geneukan pista. Margosian hori, Sian hori oso armeniarra da. Bai, hori da, bai. Txer armeniarra. Ah, bai? Bai, da Sarkisian. Enekin? Eta Kim Kardashian armeniarra da, eta da Kardashian. Claro, egia, begira. Bai? Ez naiz konturatu, bai, begira. Eta Kim Kardashianen etxean nor jotzen du sopraninoa, o sopranoa, saxofonistari korterarenak. Keniki! Ale, jazta, dana lotuta, dana pentsatuta. Entzule barkai guzue, baina ostirala da, eta holaxe gabiltza, tontotuta, astoratuta. Bueno, beste kantu batera joan nahi gabe, oraindik akasetzen momentua, baina... Ez da beste pasetzen. Bueno, zela Margosian, goiurik aurreratu duen bezala,
armeniarra da, baina ez da. Alegia. Bere gurasoak bai dira armeniarrak, baina errefuxiatu bezala juntzian Libanora, eta zela bertan jaio zen, Beirutekoa da. Ordea, han ere gerra egon da orain dela gutxi arte, edo ez nago seguru jarritzen duen, egia zen, baina bueno, orain dela gutxi arte gerra egon da Libanon. Eta handik Sydneyera ies egin zuen errefuxiatu moduan baita. Orduan, emakume hau da emakume honen familia gerratik gerrara junda, zoritxarrez. Eta, klaro, toki batetik bestera mugitziak badauka zerbait oso ona. Eta da, tokian tokiko gauzak ikasten dituzula. Eta batez ere artista baldin bazera, zure arte espresioan eta hori guztia isladatu dezaken zuen zerbait dela. Alare, esan berda, Stella Margosian, aurreko astean aipatu genuen Chris Davis bezala, 80koa da, 42 urte ditu aurten, eta hori Beiruten jaioa. Heziketa klasikoa dauka, eta musikaz aparte, literatura ingelesa ere ikasi du. Osea, emakumea unibertsitatean ordu asko pasa ditu, emakume honek. Eta hortaz aparte, claro, esaten duzu, jazz folkai buruz egitzeiten, baina heziketa klasikoa daka, non ikasi du jazza emakume honek. Ez nago orain seguru Libanon edo Armenian ikasi duen, baina badakitzena da, nun hasi zitzaion interesa. Eta Armenian antza, badao etno-jazzeko eta musika armeniarra jazzakin nazten duen kantera ondisa, eta batez ere kale giruan da ona instituziotatik pixkat urrutiago, eta hortxe hasi zitzaion interesa, eta badaude erakusle batzuk, bagian Fagan Jarapetian, neri honek sonatze ziten, Jarapetianek jotzen du oso jazz tradizionala, baina badao zerbait bere jotzeko moduan, esaten dezula, ez da, entzunezkeo bakarrik, ez da Amerikarra, hori entzuten dezu, ez da Amerikarra. Amerikarrak bezala jotzen du, edo bezala edo hurbiltzen da, baina ez da Amerikarra, gero abizena irakurtzen dezu, eta esutuzu, bale. Hemen da batzut, bene. Jazta. Eta baitxa Tigran Hamasian, oso ezaguna gaur egun, oso modan dagona, modan edo jazz munduan behintzat, oain bertan erakusle handienetakoa horrela etno-jazz edo jazz moderno, jazz garaikide bat egiten duena. Hala, inzuzen ere entzuten ari garen, no? Hori da, bai. Tigram oso ona da folklorea eta jazza nahazten. Oso ona. Abilezia handiakin iten dut da maestria handiakin edo ez dakit. Eske oso ona da. Osea, ez dago besterik eta pianista bezala ere bikaina da heziketa klasikoaren ahoritze zaio gizon honi eskutan, Zela Margosiani bezala. Eta hemendik eratorrita da gauza hauek entzun da, gauza hauek ezagututa Zela Margosianek 2017an Zela Margosian Quintet taldea sortuzun, eta Transition diskoarekin hasi zen. Hauxe entzuten nahi gehan hau, Ceasefire deitzen da, nik hau landu deten abestixia da, 2018an kaleratutako diskoa da, naiz eta taldea urte bete lehenago sortuta zegoen. Eta hau da taldearen lehenengo diska. Eta klaro, diskonek aurreko aztian bezala bai dauka bere kontekstua, naiz eta kasu honetan ikuste ulergarrixo dela danontzat. Zela Margosianek diskonekin transizioa deitzen den diskonekin, nahi digu erakutsi zela pasatudan mundu klasikotik jazzeko mundura. Eta nola pasatudan erakusten digu. Hainbat estilo entzun daitezke, diskoan zehar, jazza batez ere, musika armeniar asko entzun daiteke, baina teknika klasiko oso finakin. Osea, esku aldetik, timbre aldetik eta hori dana, ez da jazz amerikarra, ez da bat ere jazz amerikarra, baina baditu improvisazio elementuak, baditu amalgama elementuak, baina klaro, amalgama elementu hauek ez dira jazzekoak bakarrik, folkekoak dira batez ere. Eta batez ere folk armeniarrian oinarritutako erritmo asko. Bale, bueno, txaloen garaia. Txaloak emateko garaia. Esan bezala amalgama asko daude eta besti hontan, graziosuena da behintzat niretzako,
ibiltzen dela asko 7 lauko eta 4 lauko artean junda etortzen, denbora guztixan, aurrera tatzera. Orduan, nahiko nuke jakin, batez ere hasieran dago gauza bat oso zaila izan zena destifratzen, baina gero ja nik ere jotzen ikasi detena, eta ia lortzen dezuten. Hasieratik jarriko dugu beraz, zizpai hau? Dao, melodian azpitik, dao tambor bat, erritmo bat etxen. Beti berdina dena, oso laburra, baina beti berdina. Hau da, bateria jotzen aldiberian, klarinetiakin. Laizter hasiko da. Badator. Hor dao tambor bat. Izen berrezi batekin. Venga, markatu konpasa, hasi hain aritez. Ai, juntzaitor! Konpas bat identifikatzerakoan gertatzen dango zikokerrenetakoa da, espero dezunean harrapatu dut, eta hemen tierra dator, da, junda. Da, 7 lauko bat, taka, ta, ta, tara, ta, ta, tara, ta, ta, tara, tara, ta, tara, ta, ta, tara, ta, ta, tara, ta, ta, tara, tara, ta. Tara, ta, ta, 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 tara, taka, ta. Eta ja berriro hasten da ziklo osoa. Nio, 7koan denbora guztia. Bai, zati hau bai. Uste, 7 laukoan dantzan den. 7 lauko, klaro, 7 lauko eta laukoaren dantzan, uste nuen zegoela eta hor... Zati hau 7 laukon. Baina azpian dago tambor bat, tara, ta, ta, nola zen? Tara, ta, ta, tum, pam, kaka, pam, ta, ta, kan, ta, ta. Eta hor txalo indezakegu Juri. Hor, klaro, hori... Earka izate. Printzipioz oso elementu erritmiko simplea da. Baina 7 laukoarekin nahaztuz gero, juten da nahazten melodian gurutzatu egiten da, eta hor datoz buruko minak, eta hor datoz koordinazio arazuak, eta azentoak leku zaldatzen doaz, eta hor... Hori eta folkloreak badauka hau, oso, ez dakit horreitxik dia, beratxak folkloreak, eta horreitik ez dia galdu berta zein duen berdia. Gauza hauek egiten dira naturalki folklorean, 8ko bat jotzia bezala, ez? Komentatu genula beste aurreko programa baten. Eta elementutxo hauek dira oso onak, digamos, abesti hontan, nazten ditunak, el jazen hortxe da oinigo neurtu nahian. Horein laukora joan da, laukora joan da bat. Horein laukon dago, hori da. Abesti honek hau dauka, dazka zatiak 7 laukon, gero laukora pasatzen da, baina ez da lauko normal bat, da bikoiztua. Gero berriro 7 laukora dator da horrela denbora guztixan. Eta honek normalean, entzule arruntaren zatu intzat, eta musikari izan da ere entzule arruntakaren ontzat, sortzen du, niri behintzat pasatzea eta uste jendeari ere bai, alako tensio bat 7 lauko horretan nun, ez dakizun oso ondo non zauden zure... Ez dakizun ola intxalo. Gure musika herrikoiena edo gehien entzun dugun musika behintzat laukoan edo bikoan edo akaso 3koan, baina hor dabil, eta bapatean honek kanpo nozte zeitu, eta lauko hori berriz ere bat, 2, 3 lauko konpas hori iristen denean, gorputza garna sartzen du, hemen bai, hemen. Horri ditu zaio tentsio ritmikoa sortzea, hori da. Osea, tentsio harmonikoa sortu daiteke bezala, tentsio melodikoa sortu daiteke bezala, tentsio ritmikoa ere sortu daiteke, eta hori amalgamen bitartez eta polirritmien bitartez egiten da. Da, abesti hontan oso ondo etxan du hori. Bai. Zatitxo hau, laukon dago. Eta gero timbirkoki ze dotorea, ze goxoa den, ze polita den. Bai. Pianoaren timbrea bera ere. Bai, eske esaten dizut, bere jotzeko modua ez da jazeko pianista baten berdina. Teknika klasikoa daka, eta orokorrian klasikoek naiz eta eskutan indarraskoa dakaen, baien tekla geisteko modua askoz ere leunagoa da. Esan dezakegu, eta delikadeza handiagoa ekin etxen da. Delikatu da orokorrian. Baitxar, esan berda, 7 laukoan barruan, batzutan 4-3, eta bastatzutan 3-4 dagola, eta hori ere nahiko buruko mina ondixea da. Adibidez, jarri ezagun 4-3ko zatitxoan momentu baten posible baldin bada. Bai, segundutxo bat emaiazu, eta hor txegoaz. Bat, 2, 3, lau, bat, 2, 3, bat, 2, 3, lau, bat, 2, 3, bat, 2, 3, lau, bai? Ulertzen da, ez? 7koa, baina 4-3 organizatuta. Da, hor dia urrengoa. 3 lau. Bat, 2, 3, bat, 2, 3, lau, bat, 2, 3, bat, 2, 3, lau.
eta ia berriro laukoragoaz. Orduan, zazpilaukon barruan ebai, badaoz erritmo jokuak eta badaoz, ez da idolako regate moduko batzuk. Duela aste batzuk zoerrak manekin 16ko hartan 2 bosteko, baino bosteko bat 2,5 banatzen zen bezala xeba. Hemen ere gertatzen da. Eta gainera oso modu organikuan, ez da zerbait fortzatua entzuten inundik inora. Eta leheno aipatu dugu laulauko zatisa dauzela, así que ez du berriro, ez du errepikatuko berdina, baina bai nahet gauza bat jo pianuan, eta bat nahet zerbait esplikatu lehenengo pianora igual joan horretik, musika folklorikoa modala da. Eta horrek zer esan nahi du. Modalitatea da tonalitatetik urruntzen dan zerbait, justu kontrakoa esan nahi nun. Urruntzen dan zerbait, alegia. Tonalitatea da musika europearrak, Beethoven, Mozart, Bach eta hauek guztiek garatutako sistema bat. Nota baten inguruan dijoana eta akorde bakoitzak funtzio berezi bat betetzen duna. Eta batez ere, tentsio harmonikoan eta erlaxazio harmonikoan oinarritzen den zerbait. Ordea, modalitatea da zerbait oso folklorikoa, baina benetan, kultura guztitan daude soinu modalak, o eskala modalak, eta justu modalitatean helburua ez da hainbeste tentsioa sortzea eta erlaxazioa sortzea, baizik eta kolore bat eraikitzea. Alegia, nik eskala bat erabiltzen dut, eta eskala horrekin joa toki guztitara, ez naiz egongo behin eta berriro eskala aldatzen. Ordea, abesti hontan, modalitatean sentsazio hori mantentzeko trampa txiki bat etxen dute, ze, klaro, bestela tonalitatera hurbiltzen dira. Eta hori da, nahetena esplikatu pianuen. Ogintzat hori da, nere teoria. Zoaz pianora, kamera hori biratuko dugu, eta segituan, Maialen Teiabideren azalpenak entzungo ditugu, gure estudioko pianotxoan. Buru zeingoet bestela, ia akordatzen nahi zen ondo. Itxoine, mikrofon horrek reberra daukala, eta naiz konturatu. Entzute zait? Bai, baina reber luze xamar batekin, oraino beto. Bai, bal. Ceasefire abestia mi menorren dago. Baina ez dago edozein mi menorren, dago mi menor naturalean. Hau mundu guztiak ezagutzen du, danok entzun dugu hau. Barkatu. Honi deitzen zaio mi menor eolikoa, baita, modo eolikoa. Honek daukan berezitasuna da, ez daukala re sostenidoa. Re sostenidoa hori dago mitiko oso gertu, re baino gertuago. Eta zer sortzen du? Soinu hau. Dela guk musikariak deitzen dioguna dominante tonika mugimendua, edo gainontzeko ezagutzen dezuten bezala txinpun mugimendua. Ez da? Txinpun, eta jazta. Ui, si hori. Eta ordia musika modala hemendik aldentzeko asmoaka. Orduan re hori natural mantentzen dugu, eta geratzen da hau. Baxu berdinak dira, baina re sostenido eduki berren re naturala dakagu, eta orduan ez dugu txinpun sentsazio hori eukitzen baizik eta kolorea mantentzen dugu besterik gabe. Orduan, abesti honen progresioan, denbora guztian gaude mi menor, do mayor, la menor, si menor. Baina de repente, hona itzultzen dakago akorde hau. Dela fa maiorra. Fa maior, mi eolikoan ez da existitzen. Fa sostenidoa delako. Orduan, zergatik erabiltzen du beste akorde bat, beste eskala bateko akorde bat, modalitatean baldin gaude eta ez baldin badugu nahi gehiegi sofistikatuta kolore berdina nahi baldin badugu mantendu. Zergatik, ze fa sostenidoa erabilizkero, akorde disminuitu bat eraikitzen da. Eta honek tentsio harmonikoa sortzen du. Ez delako bosdun justu bat, hau bezala, baizik eta bosdun disminuitua. Eta hemendik oso gertu dago. Orduan, trampeatu iten dugu, fa naturala jotzen dugu, eta mi menorrera goaz berriro. Eta gainera, soinu hau sortzen da. Aurrekotan ere, komentatu dugu, digamos, hau bai ez dago flamenkotik gertu, baina badauka zerbait oso antzekoa dena. Dela, justu, helburura iritsi aurreko akordea dagoela tono erdira. Eta horrek sortzen du tentsio nahikoa eta gehiagizkoa ez dugu nahi gehiago dominante bat ez sortzeko.
Hori da esplikazioa. Osea, dominantea ez sortzeagatik, eskala aldatzen dugu momentu baten, eta berriro itzultzen gara mi menorrera. Eta horrela, superfluido, super ongi, eta gainera, kolore berri bat eta kolore nahiko argia ematen digu. Osea, gaude hemen, demora guztian. Eta hor bukatzen du. Eta hoxe da, esplikazioa, más o menos. Ze hona? Goiuren aurpegiare oso ona zen. Baina, bai. Bueno, friki xamarra zen, ni pentsatzen dut gure entzuleek esango dutela, ostras, hemen akordeak eta gauza hauek ze... Jo, baina eske, askotan entzuten dugu, ez dakigu zer gauden entzuten, eta ez dut, hau, desberdina da, bueno, pues honei txik da, desberdina. Eta hori da musika honen, ez dakit, musika honen saltza edo. Bueno, hortxari gara, zela Margosianen, autore armeniar eta gerora mundutik bueltaka ibilitako honen musika aztertzen. Lehen entzun dugu, Ceasefire hori, edo ez da egitu nola oskatzen den. Ceasefire. Ceasefire. Da, suetena, euskeraz. Nahi du irudikatu, berak bunkerrian bizizanean, bombardaketak hasi zianean Beiruten, bunkerrian denbora pila bat pasatzen da. Ordia noiz behinka, ateratzen jolastera lagunekin kanpora. Ordia, suetenetan ateratzen. Da, orduan, bere... haurtzaroan haurtzaroan inspiratutako abesti bat egin du. Ceasefire ditzen dena, suetenetan inspiratutakoa. Eta suetenaren sentsazio hori transmititzeko, bere melodiak eraikitzeko, edo soloak eraikitzerako momentuan ere, baliatzen ditu joera batzuk hor. Hori da nere teoria. Baina ez dindet jakin, ez nago seguru agian daen abesti armenierretako estruktura tradizional bat, edo hontan justu aitzaki bezala erabiltzen dan zerbait. Zatitxo bat entzungo dugu, ea sentsazio ematen digun guztioi. Kontua da hori, hartzen dula, mozten dula bere soloko diskurtsoa hasierako elementu hori berriro sartzeko. Eta egiten du behin eta berriro, igual 3 minututan ziar. Eta orduan, klaro, esatezu, diskurtsoa berriro moztu da, zer zanbertzun, ez da zer. Da, nere teoria da hori, suetenena irudikatu nahi dula, eta aitzaki bizela hau erabiltzen dula. Orain, igual ez da egia. Interpretazio posible hori da, interpretazio bada, baina igual ez da horrela. Gero bitxak geratu zaite esateko haintxe konturatu naizela. Melodia oso kuriosua da pianoan, baina igual hori bai dala baitxare pixka friki sartzia, melodia jotzea. Kontua da, ez da baitere ohikoa jazzeko pianistetan, melodia printzipala bi eskuekin inberrizatia. Normalian izaten da melodia eskubiarekin da akompainamendua eskerrarekin. Ordia kasu hontan, melodia da zerbait konposatua eta bi eskuekin inberdezu nahi eta nahi. Ez da, bi eskuen, digamos, bi melodia ezberdin, batu iten dia zenak. Eta hori ere ez da bat eroikua. Eta nik uste hor ere badakala folk toke bat. Ez da egin nola ditu, ni simetrikoak galdetu arno, simetrikoa ez, baina bi melodiak metrikoki berdinak dira. Ez da egin nola esan, ez dira intervaloak osatutako melodia. Ez da, eskubiak gauza bat egiten du, eta eskerrak da konbertsazio bat bezala. Bai. Konbertsazio bat, baina bi pertsonak aldi berian hitzaiten. Eta hasieran pixkat zaila egin zitzaiten koordinatzeko, ze ez dira bat ere ohikoak horrelako melodiak, baina hau adibidez klasikoko batentzat oso sinplea da. Esku batek zerbait egitea, eskerreko eskuak bestea, oso ohikoa, ez dakit, bajeko fuga bat inorrek jo baldin badu inoiz, badaki dituzula bi esku, baina jo berdezula 16 esku eukiko bazen ditu bezala. Bai, benetan zaila dira fugak jotzea. Aizu, minutu gutxi atzu dozko, baina pianora bueltatu nahi balin badezu? Ez, nahiko txapa sartu dut pianoan, bai, nahiko. Baina, bueno, bere teknika klasikua eta bere ezagutza folklorikoa oso ondo entzuten dira bere abestitan. Eta aurten kaleratu du disko berria, bere kintetuakin, deitzen dena The Road, eta nik egia esan, nabaritzen dut aurreko diskotik ona, kalitatea igo dela purtxo bat gehiago. Oso ona zen aurrekoa, baina oraingoa nik esango nuke pixkatu behagoa dela eta dana. Eta ez da motz geratzen erritmo bizietan, eta amalgametan, eta histori guzti hauetan.
Ben badalare azalpen batez, The Road izeneko lan honek Visions of Nar izeneko proiektu baten... Ez. Alde batetik dago The Road, dela disko berria. Eta Visions of Nar da beste zerbait, beste proiektu bat. Ados? Australian egin dutena, bertako musikari armeniar asko batu dira, eta usteet, ez baldin nabil oker, gerraren inguruko proiektu bat egin dutela. Ze antza badaude hainbat armeniar Australian, errefuxiatuak direnak, edo errefuxiatuen seme alabak, eta hori guztia, eta bertan hasi dianak, Australian hasi eta ez dianak. Eta orduan proiektu nahiko interesgarria, uste ABC kateak produzitutakoa. Bai? Ekoiztutakoa. Zela Margoxan Quinteten Forecast, bere The Road laneko Forecast kantuarekin agurtuko dugu gorko saio. Kantuarekin. Nire amalgamatuta nago. Maialen Tellabide, mila esker. Zeu, datorren astera arte. Bai, zeuruan. Goiuri ez eizarandia, astelen arte. Bagoaz, agor. Eta zuei entzule, horren jazberxia egin marrezu. Horren jazberxia egin marrezu eta pure pianoan jota kantatu barrezu. Saiatuko naiz. Ez dugu goratzen abesti osoa baina. Lasei gogoraraziko dizugu. Tira entzule, bazuri astelen arte, atxaleko 4 eta 5 guementsi izango gara. Naiz irratian, bigarren kafean, izan ondo eta gozatu. Forecast. Keep calm and bigarren kafea.